mira al animal. Bueno, eguardion guztioi, ezer baino lehen jakinarazi orantxe heldu garela Azpeititik, zehazki Nuarbeko hilerritik, bertan Angel Otegiren hilobiaren aurrean lore eskaintza burutu degularik. Eta gaur urtero bezala hemen gaude, Zarauzko hilerrian Aztuakek egiten duen deialdiari erantzunez. Gaurkoan ere, irailak 27 honetan, Txiki eta Otegi gogoratu nahi ditugu, baina baita ere 1926-tik gaurraino Euskal Herriaren eskubideen alde, Euskal Herriaren askatasuna eta bakearen alde bizitza eman duten Euskal Herritar guztiak. Argi dugu nundik gatozen jakitea ezinbestekoa dugula etorkizuna eraikitzeko. Pertsona guztiak, eskubide guztiak, memoria guztiak. Argi dugu ere posizio horretatik abiatuta eta kontakizun errelato inklusibo eta partekatu batetik posible izango dugula gure herrian benetako elkarbizitza demokratiko bat eraikitzea. Baina era berean dei bat luzatu nahi dugu. Aurre egin behar diogu fasismoari eta ezarri nahi diguten agenda mediatiko eta politikoari bizkar eman behar diogu. Alderantzizko egitea oso ondorio larriak ekartzen dituelako gure herriarentzat. Esan dugu, gaurkoan Txiki eta Otegi oroitu nahi ditugu, baina baita ere 1926-tik gaurraino Euskal Herrian eskubideen alde, Euskal Herriaren bakea eta askatasunen alde bizitza eman duten Euskal Herritar guztiak. Horregatik, hemendik ere deia luzatu nahi dugu gaur arratsaldean Euskal Herriko herri eta auzoetan burutuko ditugun mobilizazioetan parte hartzeko. Euskal Herria bihotzean, independentzia lelopean.